Igandean Euskal Herriko barrenatzaile bikotekako txapelketaren final nagusia ospatu zen probalekuan. Egun honetako ikuskizun interesgarrienetarikoa. Urrietan asteburu honetan burutu den binakako 5. txapelketako finalean, aurten berriro Txorierri taldeak txapela eskuratu du. Hauek dira lortu diren markak guztira. Marka honena esan bezala Txorierri taldearentzat izan da. Inigo Urrudekotxea eta Aitor de la Concepcionen eskutik, eta 139,8 markari esker. Bigarrenak sailkapeneak Jaizubia taldea izan da, Xabi Lizarribar eta Aritz Izuzkizarekin, 137,9 marka lortu eta gero. Aldaialde taldea bestetik 3. izan zen, Jimetz Arana eta Iban Kalabozok, 136,5 marka lortu zuten. Gallartak 4. postua lortu zuen egun honetan, Rafa Serrano eta Iker Muruetak osatutako bikoteak 133,7 marka egin zuten. Eta Burdin gazteak Edu Hidalgo eta Sergio Gomezek osatutako taldea 5. gelditu ziren 124,6ekin. Meatzaldeak, Zertxi Garcia eta Juan Gutierrezek azkenik 6. izan ziren. Hauek 115,8 marka egin zuten.